urte betein hauen ingresata, leku desberdinetatik Zaldibarrera heldu arte, eta gogo asko neuskazen urtetzeko, bai. Ezagutu zintugun Zaldibarko psikiatrikoan. Garai hartako garazik eta egungoak zerikusirik badute, edo asko aldatu dira gauzak? Ez, aldatu dira gauzak, onerako. Hombre. Iepa, garazi. Kaixo, Xavier. Zaizte mauz. Ondo. Hola, dijoa eguna, psikiatrikotik. Ondo, hementxe. Tartea egingo duzu elkarrizketarako? Bai. Denbora libreak enduko dizugu? Bueno, berdin da. Gustora egongo gara, fijo baietz. Urduri zaude elkarrizketakin? Bai, apurtxuet bai. Baina, bueno, normala da, ez? Bai. Kamera horren jartzen diren, guztia jartzen dira. Claro. Urduri. Gogoratzen duzu psikiatrikotik irten eta lehenengo egun ura nolakoa izan zen? Urte nintzen eta segidu, uste dut, egun berberean joan nintzela, nire drogaren bila edo hori, urte nintzen egun. Betiko gauzak errepikatzen, galtzen. Aixeak ero ematen doztan lekura joatea eta beti, eta mazazpi urte atzera indotena bardina itea. Naiz da zuk hori argi izan euken etzen nuela, nahi? A ber, neu daroa da urteak saiatzen, baina inposaketak ez den nau lagundu. Gainera, nik bildur asko hartu hotziet, bai psikiatrikoari eta bai psikiatrai. Eta nik uste dut aislamentoak eta inposaketak eta si porque si, ni urte nintzenean, nahi nabena zan, despejatu edo eta itxuli nintzen nire egunerako bizitzara. Zure bergizarteratze saiakera honetan, esan duzu laguntza eskatu behar izan zen nuela berriro. Bai. Zergatik? Joder, ez nauen nahi heroinarekin segidu. Osea, eske galdu dut nire bizitza, urte asko galdu dudaz. Eta gero urtea gehiago itzi pasatzen, gero tatzarrao. Eta bibitzeko asko dekodaz. Baina mierda honek ez tozta itzi, osea. Eta lanari dagokionez, ze saiakera egintzen dituen? Ez nituen saiakera egin, osea, gainera danaz, izan zen harina. Urte nintzen, bueltatu nintzen nire bizitza rutinara, eskutik hasia tala joaten, ez izitea kapasa ez naz joango naiz eta gure izinez joateak, eta laguntza eskatu nahuen kortezu bin, pentsatzen nahuen ondo etorriko jatala terapietarako, eta, bueno, eskatu nuen hile batzuetan laguntza, eta egon nintzen bai 4 hilabete itxaroten plazarako. Orduan, hori. Egon nintzen egunero kontsumitan beti bezala. I wanna swim in your current, carry me out up and away. I wanna float on every word you say. Want to be underneath your weather, every cloud and ray of sun. Laguntza eskatu zenuen momentu hortan, sentitzen zenuen porrot egiten ari zinela? Bai. Gero, osea, urte bete inda garbi, bai. Joder, oso txarto pasatu dut bai drogakaz, eta alaba eta guztik endu guzti, orduen ja
ni eta niretzako, osea, nire bizitzeko, eske drogak da un sufrimiento, osea, azten zara jiji, jaja, baina, osea, bizitza apurtu indostaz. Alaba ipatu duzu Garazi, zure bizitza berreskuratzeko egiten ari zaren ahaleginetan garrantzitsuena hori da? Bai, beragaitik bai egiten dut, eta nigaitik bizi gure dut. Eta nire familia gaitik, bai, ama, aita, Magali, eta ni bizitzan baten gauz. Nola daude gauzak Magali, zure alabarekin? Diputazioak bazekien dana antolatuta zegoen, eta aste baten eraman zaben. Osea, eta gogorra da, ez? Osea, bera hor dau, osea, eta berak ez dau elegidu jaioteak. Orduen, beragatik bebai, osea, horre kondiziona egiten, oste aurrera egiteak bebai. Egun alabak 3 urte ditu? 3 urte, bai. Eta 3 urte hauetan ez duzu ikusi? Ez. Alabakin bizitza berregitea izango litzateke gerta egiteken handiena, garrantzitsuena? Bai, osea, ni ondo jartzea, bera pa dedicarme toda la vida a ella. Osea, bizi, eta ni txartu egon ezkero ezin dut ez ere. I wanna float in between everyone, in between everyone. I wanna sit down like a stone. You never lost me, you never broke. I wanna be adrift on your radio. Oh, take me under, take me home in the undertow. I wanna... Beste desintoxikazio zentru batean sartu zara? Bai. Berriro ere? Bai, eta laguntzen ari nago orain. Osea, orain beste perspektiba bat daukat. Igual txorra bat da, baina atara dote carné de manipulador de alimentos. Egonaz lau hilabete sukaldean, 30 pertsonantzako baskari egiten, afari egiten, eta hor ni aurkitu izan naz bebai, ez? Osea, ondo etorri jata jakiteko, osea, nora heltzen nazen, nola ez nalzen heltzen, ondo etorten ari eta zentro hau. Osea, esteko zer ikusirik zaldi barregaz, eta, eta nahi dodalako egon, ez? Baina ondo etortzen a todos los niveles. Ez da izango zuzenean kalera? Lehenago pasako zara pisu tutelatu batetik, ez? Hori da, bai. Hemendik, noa deustora, da piso de alta intensidad, edukadore presentzialak dago 24 ordu pisuen, eta izango gara launeska, 6 batetik urte baterako zentro bat da, eta horra izten dutzue zure bizitza egitea. Osea, 24 orduro dago zor, baina lanean hasian zara, lana bilatzen, kirola egiten, erosketak egiten, eta hola. Hori da froga baten modukoa? Kalera irten aurretik egiten duzun froga baten modukoa? Bai, izenak esaten da, reinserción. Eta, objetiboa edo helburua da autosuficiente izatea. Garazi, noiz uste duzu esango duzula drogak kendu zidan bizitza berreskuratu dut? Noiz? Itzuli nahi nuen bizitza hortara. Noiz esango duzu? Dana dekotenean, nire objetiboak lortzen dudazenean. Autosuficiente izatea, alaba errekuperatzea, eta nire bizitza aurrera ataratzea egunero. Garazi hau oso ezberdina da
Psikiatrikotik sartu aurreko garaziarekin alderatzen badugu. Bai, oso desberdina, bai. Fantasma asko kendu dodaz, eta horrek ez nauen izten bizitzen. Eta orain libre sentitzen naz, mamuietatik libre. Uste duzu psikiatrikotik pasa ostean bergizarteratzea posible dela? Bai, Bai? totalmente. Zuetza zaila izaten nahi da. Hombre, oso gogorra izango da, baina ez da imposible. Gogorra eta zaila, baina bueno, norberak gure eskero, osea, jente asko kurten da, osea, zerbaitik ez? 35 urte dituzu. Bai, Saio honetan elkarrizketatu Jaime, 51 ditu berak, eta esan digu kartutxoak bukatzen hasi zaizkit. bai, izan leike. Sensatzio hori gainera sentitzea oso desagradablea da. Baina alda. Eta nire bezala dagoen jenteari esateak merezi dauela eta laguntza eskatzea.